Tolosako HT gelditu elkarlanak gogor salatu nahi du gaur Tolosan inauguratuko duten erakusketa hau. HT gelditzea exijitzen dugu. Egitasmo honek dituen ondorio ekologiko, ekonomiko eta sozial larriengatik. Lotsagarria iruditzen zaigu 5 aste pasa eta gero Lurjabek Eusko Jaurlaritzaren ordezkariekin bilera egiteko zain egotea. Eta gaur honelako erakusketa propagandistikoa jartzea Tolosan. Inongo informaziorik ez daukate zer gertatukoan bere lurrekin o bere etxekin. Eta gaur salatu nahi dugu azpikirietan ibiltzea eta udaletxean informazio ezkutatzean. Baserritar banaiz, baserritik bizi naiz, eta konkretuko iban ere lurretatik HTA pasatzea, eta horren aurka nago, eta hortaz aparte eta hemen ikusi daitekenez gizarte osoa edo gehiengo bat eintzat honen aurka gaude, eta ez digulako bate onuraik ekarriko HT. Ibarretxe jauna hainbeste alditan entzuten zaion bezala herri kontsulta egingo duela, exijitzen diogu gure herriarentzat nahi dugun garraio, lurralde antolaketa eta herri ereduaren inguruko eztabaida sozial sakonari bide ematea. Herritarrek herri kontsulta baten bidez bere iritzia emateko. Esango nioke ez daukala trena beharrik, hor ikusiko dituzue gero kotxe pila bat, eta hainbeste kotxekin da hain onak, ez dut uste trena beharra dukanik, ez da behaieke. HTA gelditzeko eta herrie kaso itxeko bingoz, galditzeko herriei. Gracias.